Kaixo eta ongi etorri Euskal Kulturgintzaren transmisioko saio berri hontara. Arkaitz Kano daku gaur gurekin hemen, idazlia bera. Idazle mundu hontan piki mazela sartu zinean eta ze aukera dauzen aztertu ditugu gaurko solasaldi hontan. Hasi zara baina zeure burbuila hortatik, ez? Euskal burbuila baten bizi zinala. Eta batzutan burbuila horrek apurtu behar diala eta beste talkain bestelako egoera batzukin be. Bai, gure belaunaldia nahiko privilegiatua izan zen zentzu askotan. Gu idazten hasi ginelarik argitaletxeak ibiltzen ziren atletikeko ojeadoreak bezala idazle gazteen bila. Orduan ez genuen kasi gu jo behar izan argitaletxetatik etortzen ziren gu gana, ze idazle gaztea kaiko bat zegoen olako behar bat edo gose bat edo nahi bat eta orduan zaintzen gintuzten inkubadoratan bezala. Talde horretatik hori privilegioa da guretzat, baina irakurlentzat igual sufrikario bat izan zitekeen, ez? Legia 18-19 urtekin argitaratzen genituen gure lehen liburuak. Hori anomalia bada, edozein herrialde hegemoniko hizkuntza handietako batean hori ez da gertatzen, ez? Baditu bere bentajak, 19 urterekin eukitzea liburu bat, baina konturatu behar duzu ez zure ofizioa, ez inguru hori ez dela horrela, ez? Eta hortik kanpo beste era batera funtzionatzen duela munduak. Eta idazle izate horretan, Atxaga erreferente moguan ipini duzu, zuek eukize bila ez erreferente bat. Aurrekoak igual etze baina euki? Bai, Atxaga, Saron Handia, Jaimu Iturralde, Poch banda bera, ez? Ezinbestekoak ziren, da horiekin batera musika, ez? Ikuste batera ezagutu genituela, Itoiz, Ruper Ordorika eta idazle guzti hauek eta haien emulazioz hasi ginen gu idazten. Ez zen izan belaunaldien arteko talkarik. Batzuetan belaunaldi berri bat sortzen da aurrekoaren, ez? Aita hiltzearen bidez, baina gure kasuan gu ginen oso zaleak, ez zegoen haiek kopiatu egin nahi genituen, haien kontrako, ez genuen olako autu estilistiko kontrako bat, edo ez zen izan gure kasua. Testua gidoilariekin berbainunean, horren inguruan jardundunean, lehen goizien urten dauen tema bat izan da, bertsolari hitzak, bertsolari asko gidoilari lanetan dabitzela, eta komentu duzu ez, hizkuntz kompetentzia horrek inor baino hobeto ikasi dituztela eskola bat dakoila, beste batzuk igual ez dakoina, eta hori falta da idazten ikasteko eskola bat edo? Bertsolariak gauza asko ditu, lantzen ditu, ez da bakarrik hizkuntza, erreflexuak dira, sintesia da, gaur egungo velozidade honetan oso bat dator bertsolariaren ez bertsolari izateko bakarrik, baina bertsolariak ikasten dituen tresna horiek oso baliagarria dira, sareetan mugitzeko, aurkezle izateko, plazandre izateko. Orduan iruditzen zait behar bada, ez dakiten beste idazleek edo idazteko eskola bat sortu beharko litzateken, baizik eta igual osatu bertsolarien metodoa, ez? Ahozkotasuna lantzen da modu batera bertsolariekin, behar bada osagarri bat edo bien arteko tanden bat osatu beharko litzateke. Idazleon artean beti dago badirudi bi bando daudela, ez batzuk ez dira bereziki bertsozale eta beste batzuk bagara bertsozale. Nik iruditzen zait, aliantza ona izan daitekena bien artekoa. Gero unibertsitatean eta hemen ez da lantzen sorkuntza idatzia demagun estatu batuetan bezala, izango idazketa kreatiboaren tailerrak eta sistema horiek, Truman Capote eta hainbat Raymond Carver, idazle amerikar gehienak unibertsitatetik kanpo